Gauzei izena jarri behar omentzaie existitzen direla edo gertatzen ari direla frogatutzat emateko. Palestinen gertatzen ari dena genozidioa da eta lehen lerroan streaming bidez jarretu beharra duguna gainera. Munduan, hainbat tokitan komunitate zein gizarte ordezkariak kalera atera dira, baina badirudi oraindik ere estatuburu hainbatek ez dutela behar bezala erreakzionatzeko asmorik eta kaltetuenak, biktima handienak, guzti honetan beste behin ere eta lehen lerrora ekarriaz Palestinako haurrak. Zer diote Palestinako haurrek? الموت والفرقة لما يكون بعيد على الصاروخ بخاف لما يكون بعيد بخاف أنا نفسي أعيش طفولتي بحياة وقت الحرب والجو حلو أتمنى تخلص الحرب وكل واحد يرجع بيته إن شاء الله بنصير بنحيم ولا حد يتصور منا أحلامنا تخلص الحرب عشان إحنا ما نقعدش هذا كذا بالسهل بتخلينا نفسي أعيش بدون سرور أنا كطفلة تعبت كثير تعبت نفسي أروح حضارة هاي أمنيتي الوحيدة كنت أتمنى أروح يا رب خلصنا من هذا الحرب نبكي منا يا رب خلصنا من هذا الحرب بدنا إحنا نعيش Candes López, Clara Salungide الجسد في قطعتين نادية ياسين حسين رميم جدي عبد الغفور أمير علي. Izan ere, lehergaien eta estrategia militararen laborategi bilakatu zituzten Gernikako hiritarrak eta baita Gazako mugalde horretan eta oro har palestinarrak bizi diren kokapen denak. Eta garaia ezberdina izan da ere, adimen artifiziala tartan egonda ere, beste behin ere, milaka dira, hildako zibilak eta gertakari hauen aurrean oraindik ere, asko dira, estatuburu hainbat oraindik ere, mutu segitzen dutenak. Mundu gerra baten atarian egon gintezke, ez dakigu halako izen abizen handiak erabiltzen hasteko ordua den, baina mundua terrorepean, beldurpean jarri du Israelek eta Gazako hondamendia eta genozidioa beste behin ere lehen lerroan dugu. Gernikan izan da ekimen ikusgarria, elkartasun adierazpena Euskal Jendarteak egindakoa eta besteak beste mundu zabalean aski ezagunak diren Jon Maia esango dugu, baina bereziki Itziar Ituñoren ahotik. Israelgo okupazioa Palestinako herritarren aurka egiten ari den sarraski etengabeak geratzeko eskatzen dugu eta genozidio honekiko edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen dugu. Gernikatik mundu zabalera Palestinarekin elkartasunez, Gernikako bombardaketaren lekuko den plaza horretan, enparantza horretan bertan bildu dira 100 lagun eta izue mundu zabalean sona izan du, sare sozialetan barrena ikusi dugulako, mosaiko erraldoia, baina baita Al Jazeera telebista katean ere, esan bezala Euskal Jendarteak beste behin ere erakustaldia eman du eta mundu zabalean izandako mobilizazio ugariren artean bereziki nabarmendu nahi izan dute esan da bezala baita Al Jazeera mundu mailako telebista katean ere. Egoera bitxian beraz, aurrera segitzen du aktualitateak eta badirudi Palestinari buruz kapitulu bat eman eta gainerako gauzetara jo genezakela. Ez da hala izan, Durangoko azokaren egunotan bertan egin delako handik gertu, Gernikan, ez da aztekoa Durango ere bombakatu zutela Gernika eraso aurretik. Azoka egunak ez ziren bombaketa egun horiek eta azokak beste bilakaera bat ere izan du, bizirik segitzen dugun herriak garelako eta Durangoko azoka horren lekuko izan da beste behin ere.
Pozarren, bertako parte hartzegatik, Pozarren editoreak eta Pozarren ere noski baietz bertara gerturatutako herritar guztiak, euskara eta kultura konsumitzeak geure kultur osasunan ere eragina izango duelako eta bizi hobe bat izateko beharrezkoa izango dugulako noski baietz kultur konsumo osasuntsu bat. Datuak esan da bezala onak izan dira, Pozarren sortzaileak eta ekonomikoki auspoa dela, beste behin ere Durangoko azokak hori demostratu du. Beste urte batzutan, pandemia edo etxeratzea tarteko, etxerako bidalketak edota online salmentak ere izan dira, baina aurtengoan ez zuzenean azokara bertaratu eta bertan ikusi eta erosteko aukera izan dute milaka lagunek. Ez da aztekoa baina, azoka erakusta azoka ere badela eta aurrerantzean, auzo herri eta gertuko liburu denda, zein saltokietan izango dituzuela euskal sorkuntzaren ale berri guztiak. Zetaken abesti berriak dioen moduan maitasunaren gotorleku ezakigu izan den Durangoko azoka, kaso gautxoriek gehiago jakingo dute horri buruz. Tira, ateak itxi ditu azokak, baina beste asko zabaltzeko garaia dau zalantzari gabe, eta zer esanik ez, holtza gainari begira jarrita. Edo nola ere, lehen impresio bat, lehen balorazio bat, lehen lerroburu bat eskatuko diogu Koldo Tamendiri, musika zuzenean saioaren arduradunari, eta musika kazetariari, Amaika Telebistan noski baietz. Kojo, zer moduz joan dira egunok eta zein da lehen impresio edo balorazio hori? Bai, horrela izan da, beste urte batez Durangoko azoka euskal musikarentzako topaleku importante bat izan da. Dozenaka disko berri aurkeztu dira bertan, hautsen ere diskoiek zuzen ikusteko aukera izan da, eta beti ere pasioetan zehar jendearekin elkartzeko aukera bikaina, musikariekin parez pare egoteko aukera bikainak ere, eta estena egiteko beste modu bat, ez? Hori izan da pixka bat Durangoko azokaren balorazio musikala. Koldo Tamendi, zer nabarmenduko zenuke Durangoko azokako aurtengo musika, holtza gaineko zuzeneko horietako ekoizpenei dagokienean? Durangoko azoka nire ustez bakoitzarentzako irakurketa ezberdin badauka, ez? Batzuk kopuruari egiten diote zenbat disko saldu iran, zein izan dira hilarare luzenak, beste batzuk ordea bereatzen dute ze aukera ematen ditun talde berriak ezagutzeko, talde berrientzako plataforma bezala bidea egiteko ezinbesteko gune delako, eta zenturtan hor kokatzen dute Durangoko azokaren apostua, ez? Aukera disko berriak ezagutzeko, gaur egun gure entsegu lokaletan lanean ari diren taldeak ezagutzeko aukera paregabea delako, diskoko izpenaren parte handi bat ere data hauetan kaleratzen da, esango nuke irailetik abaindura bitartean euskal diskogintzaren 60%, 70% argitaratzen dela, eta bide horretan ere diskoak eskuratzeko eta erosteko aukera ederra, ez? Aurten nabarmenduko nuke alde batetik talde gazte presentzia ugari izan dela, bidea egiten hasi diren talde asko eta asko aurkeztu dutelako bere debuteko diskoa Durangoko azokan, eta bide horretan esan nahi du osasun honean dagoela euskal musikagintza, proposamen berriak ateratzen dira, urte batzuk atzera rocka edo pop rock musika nagusi zen garai horretan, gaur egun asko zabaldu da musikalki azoka, proposamen berriak batoz, trapetik, elektronikatik eta bestelako giro berritzaileetatik, eta horiekin batera osatzen da Euskal Herriko musikagintzaren mapa, ez? Bestetik ere aipatuko nuke emakumeen presentzia, bai diskoetan eta bai holtza gainean. Ugariak izan dira urten disko atera duten taldeak non emakumeen presentzia handia dago, hitz egin dezakegu Intzata, Zeire, Sukena, Ginger, Lilo, Muare, Akaraia, talde pila bat eta bakarkako proposamen pila batean emakumeen presentzia handia da,
normaltzen ari da estena hemen gurean ere, eta hori ere berri oso pozgarria da. Entzun dituzu, hainbat izen sorta bota berri dizkigu Koldo Otamendik, eta honi segidan datorren galdera, ederki, azoka bukatu da, eta orain zer? Ze askok esango dute, nik ezin izan dut azokara gerturatu, nik ez ditut guzti horiek behar bezala ezagutzen. Pazientzia pixka bat, arreta, eskaini denbora bat, eta ondorenak ere emango dizkigu aukerak, ezta? Tamalez edo eskerrak sarea dago, alde batetik erresten du diskoen erosketa, diskoi berriz informazio jasotzeko aukerak, musika taldeek badituzte berai Instagramak eta horrelako sare soziala, baten bat badu bere webgune propio ere, baina egia da kale giroan edo herrietako giroetan geroz eta zailagoa dela diskoa formatu fisikoan eskuratzea, Zentzu horretan formatu fisikoa ere lekua galtzen ari da formatu digitalaren aldean, telefonoan dena dugu eskuragai, plataforma digitalei esker, hor dago kasi musika guztia, behintzat hor egon nahi duenak hor badu bere tokia, badira beste musika talde asko hortik kanpora kokatzen dutela bere burua, eta ez dutela plataforma digitaletan, hori ere beste aukera bada, oso zilegia gainera, baino disko dendak Euskal Herrian edo munduan zer esango nuke ere ez dela bakarrik hemen gertatzen den arazo bat, geroz eta gutxiago dira, hiriburuetan badira hainbat disko denda, batez ere biniloetara dedikatuta, formatuak ere goraka txiki bat izan duelako, ez izugarria, baino bai nabarmena, baino CD-ak eta eskuratzeko bideak geroz eta zailagoa dira, ez dira beste fabrikatzen, disko batzu bakarria digitalean argitaratzen dira, eta apenas dago diska dendarik CD-ak eskuratu daitezkena. Beraz, gomendio bat zuzeneko kontzertuetara jo, bide batez taldea zuzenean ikusi, eta bide batez kontzertu amaitzean hor egoten den bai txikian, mertxanean hor eskuratu diskoak eta taldea laguntzeko beste hainbat produktu izan daitezkela kamiseta poltsak edo burua hueltaka daun jendeak bestelako formatuetako gauzak ere, Ni uste zuzeneko musika beti ere dela disko bat edo talde bat ezagutzeko lekurik hoberena, kontzertuak, eta gomendioa kontzertuetara joatea beti ere. Zuzeneko horiek eskainiko digutelako, izan ere egia da, gaur egun erabat gaindituta daudela, nolabaiteko garaibateko muga edo eta ekoizpen esan dezagun materialak diren horiek, 3 dimentsiotako gauzak ere ikusi izan ditugu inprimatuta URL batekin, eta horretatik YouTubera edo eta beste hainbat plataformetara musika konsumitu ahal izateko. Edo nola ere, kojo, zuzeneko musika aipatu duzula, azokan, ahotseneak, ordu askotako zuzeneko eskaini du, zein izango da beste gertuko hitzorduren bat zuzeneko hori behar bezala jarraitu ahal izateko, eta azokan edo azokatik kanpo ere gogoko izan ditzakegun talde horiek jarraitu ahal izateko. Zuzeneko horiek eskainiko digutelako, izan ere egia da, gaur egun erabat gaindituta daudela, nolabaiteko garaibateko muga edo eta ekoizpen esan dezagun materialak diren horiek, 3 dimentsiotako gauzak ere ikusi izan ditugu inprimatuta URL batekin, eta horretatik YouTubera edo eta beste hainbat plataformetara musika konsumitu ahal izateko. Edo nola ere, kojo, zuzeneko musika aipatu duzula, azokan, ahotseneak, ordu askotako zuzeneko eskaini du, zein izango da beste gertuko hitzorduren bat zuzeneko hori behar bezala jarraitu ahal izateko, eta azokan edo azokatik kanpo ere gogoko izan ditzakegun talde horiek jarraitu ahal izateko. Bai, gu azokan egoten garenok egunero badugu esaldi bat, azoka eta gero ere bizia jarraitzen du, mundua ez da gelditzen, eta urtea luzea da, momentu pila hon bat daude musika entzuteko eta eskuratzeko, eta bi horretan abenduan 2 hitzordu nagusia aipatuko nituzke, alde batetik, asteburrenetan Atortxurro jaialdia dago, neguko elkartasun jaialdi hau, oraindik ere beharrezkoa, non 11 o 15 talde ikusteko aukera izango dan, Atarrabian ospatzen den jaialdi erraldoi eta interesgarri eta beharrezko honetan, Bestetik, hilabete bukaeran Iruñean Santas Paskos jaialdi ospatzen da, zentralaretoan nagusiki, baina beste leku eta guneetan ere, eta hor azken hitzordu bat badago El Columpio Asesino taldearekin, beraien musika bidea amaituko dutelako Iruñean bertan, hor jaio ziren eta hor itxiko dute musika zikloa, Santas Paskos jaialdiaren barnean, eta beti ere leku goxo batean talde erraldoi bat ikusteko aukera paregabe. Beste behin ere Iruña hiriburu bilakatuko da beraz, abendu honetan aitzakerik ez da falta bertara gerturatzeko, bukatzaldera, kojo,
aitortu idazu, benetan, Durangoko azoka honetan, ilara luzeenak, zetaken izan dira, nik zalantza dauzkat, non izan dira ilara luzeenak? Bai, alaxe da, ilara luzeak izan dira urtengo Durangoko azokan, eta batzuk uste dute izaroren kola izan dira luzeenak, beste batzuk aipatu dute, bulego, zetak, baina inolako zalantzari gabe, aurtengo liburu eta disko azokako ilara luzeenak, kanpoko txondan taloak eskuratzeko izan dira. Hori bai, hit edo grandes éxitos esaten den bezala. Euskaldunok ezin utxik egin, azoka behar den bezala, bizi behar delako, eta sabela behar bezala goxatuta, ezin delako hain gustora konsumitu euskal kultura. Tira, azoka ondo joan delakoan, aste honetan, izango ote dugu, azokaren bildumari zerbait zerrekarreko diguzu. Bai, alaxe da, urtero bezala prestatu dugu reportaje berezi bat, ostegunetan ikusteko aukera izango zue, gaueko 10:00 aurrera, azokak eman duenaren berri izango zue, stand ibili gara musika zuzenean eta Hamaika Telebistako lankideak, elkarrizketak egin ditugu, disko berriak ezagutzeko aukera izan dugu, eta hori guztia, monografiko luze batean ikusteko aukera izango duzue ostegun honetan, norbaitek ere Gabonetako edo aurrera begirako diskoak ezagutu nahi baitu, hemen aukera pila bat izango duzue artistak eta bereien lanak deskubritzeko. Ba, itzakiarik etzaigu falta, eta azokatik pasa ez, edo eta nahikoa tarterik izan ez duen guztiak, ba, ostegunetan badakizue, Hamaika Telebistan, musika zuzenean, eta azokako saio berezia geuren. Eskerrik asko, Koldo, beste bat arte, laizter arte. Eskerrik asko zuei. Hori beraz Durango aldean, eta Durango bertan sare herritarrak ekimena egin du, giltza kanpaina, konponbiderako giltza eta euskal presoi ezarritako salbuespen legedia politika behingoz bertan bera geratzeko ekimena, eta gaur beste baten berri ere izan dugu, Bilbo aldean hainbat jurista, justizia arloko, langile, abokatu eta hainbat adituk bat egin dutelako, besteak beste, datorren urtarrilean egingo den mobilizazio jendetsura dei eginez eta bat eginez, esan da bezala sare herritarraren manifestu eta kanpaina honekin bat eginda. Baina presoez ari garela, 36ko gerrako presoen patuaz beste bain ere lehen lerrora, eta kasu honetan gorpuzkien berreskurapena. Izan ere, Donostiako familia batek, sendi batek berreskuratu ahal izan du, eta ikusi du euren amona bere aitaren gorpuzkiak berreskuratzen. 87 urte eta gero izan dau, eta hunkigarria benetan Donostiako udalbatzan bizi izan dena. Eskerrik askoak eta korporazio guztientzako, eta oihartzunentzako ere, bai, espezialmente oihartzunentzako asalduan tokin. Eta bain, beste atzukea saltzeian. Borroka egiten behar da aurrea, bestela ez da gauza honik. Eskerrik asko. Izan ere, gertakariak berriz ere gertatzeko arriskua egon ez dadin, memoria berreskuratzea, aitortza, duintasuna, zenbat kontu oraindik ere egiteke aurrean ditugunak, eta Hipolito Berasategiren alabak Pepik berreskuratu ahal izan du bere aitaren ondorena. Zeinen garrantzitsua duintasuna hau berreskuratzea eta gertatutakoa argitzea? Ez nau iluntzen baratzatik azken lorea biltzea, muga guztien arrazoi bila, arnasa biltzea. Eskerrik askoak eta korporazio guztientzako, eta oihartzunentzako ere, bai, espezialmente oihartzunentzako asalduan tokin. Eta bain, beste atzukea saltzeian. Borroka egiten behar da aurrea, bestela ez da gauza honik. Eskerrik asko.
Eta badakizue sintonia hau lagun dugularik, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunde autonomikoen lasterketa horretako etapa baten berri emateko parada izaten dugula, eta aizue, sorpresa izan ote da, ez da izan, Pello Otxandiano hautatu du, aurkeztuko du, Euskal Herria Bilduren zuzendaritzak, orain Euskal Herria Bilduren komunitateak eman beharko du bere hitza, eta lehendakaritzarako lasterketa honetan zein izango den Euskal Herria Bilduren lehendakari hautagaia. Edonola ere, zeresana eman du batean bestean, eta teletipoa bakarrik ez, edizio digitalak bapatean zutan ikusi ditugu, eta Otxandian hori buruzko bere perfila, zein den, zein ez den, guzti honetan nork aurkeztuko ote du, baina jokalari nagusia, kapitainak ez da, Arnaldo Otegik gaur izan bertan, Pello Otxandianoren eta Otxandiano bakarrik izango ez den hautagaitza lidergotza talde hori aurkezteko lehen urratsa eman du, izan ere, aizue, argi, ze sorpresak edo nobedadeak badatoz Euskal Herria Bilduren hautagaitzaren aurkezpen honekin, ekin dizaiogun. Askotan aipatu izan dugu, munduan, Europan, baina baita ere 3 probintzia hauetan, arazo larria daudela eta garai erronkak ditugula. Izan ere, azken inkesten datuek diote, akaso Urkulluk ez duela nota txarrik atera, baina auzi sakonak agerian geratu direla, edo nola ere, ezakit, Osakidetza, Ertzaintzaren auzia, alderdi sozialistak berak esan abaitu, auzi potoloak mai gainean direla, eta egungo gobernua ere, honezkero, iraungita dagoela. Eta, orain momentu honetan ikusten ari gara aldaketa klimatikoaren inguruko, kumbre klimatikoan, adibidez hori bada bat, baina badira hainbat eta hainbat garai erronka, inteligentzia artifiziala, digitalizazioa, beraz, Euskal Herriak herri txikia izanik ere erronka handiak ditu. Ikusten duzue, Arnaldo Otegi zenolako sintesik gaitasuna daukan, COP28, adimen artifiziala, garai berriak, erronka berriak? Eta hirugarrenik gure ustez, 3 probintzia hauetan, badaude ere propioak diren arazo estruktural batzuk. Gobernantza eredu agortu bat, aliantza eredu agortu bat eta politika publiko agortu batzuk. Eta, konponbidea giltzarri edo zerbait eskuartean etorriko da, ezta, Otegi jauna? Erabaki izan behar zen, zer lidergoarekin, zer lidergopean, beti ere talde lidergoan, egingo diogu aurre 3 probintzietako hauteskunde hauei. Hau nobedadea da, hau akaso bat baina gehiago ketzuen esperoko, gizonezko bat hautagai akaso batzuren oso gogoko ez da izango, hainbat izena bizen, emakumezkoenak dantzan zebiltzan azken garaian, baina zein da Euskal Herria Bilduren zuzendaritzak gaur luzatu duen proposamena? Solbenteak izan behar diren hautagaiak planteatzea, rigoriarekin arituko direnak, proposamen sendoak egingo dituztenak, eta zentzu horretan baita ere epe ertain luzeko apostuak izatea. EH Bilduk besteak beste politika feministen lidergoa edo aldarrikatu du urte hauetan, kalean bezala erakundetan, ikusita beste alderdi askotako politikariak gizonak direla, ez da hori mai gainean izan? Beti dago generoaren ikuspegia mai gainean, ez? Baina guk uste dugu, eta hau askotan errepikatu izan dut, ez? Gure konpromisua feminismoarekin oso agerikoa izan du da. Eske orain arte emakumea aurkeztu dugu. Eske Nafarroa garaian emakumea aurkeztu dugu. Eske Gipuzkoako diputazioan emakumea aurkeztu dugu. Eske Gasteizko udalean emakumea aurkeztu dugu. Eske Bilboko udalean emakumea aurkeztu dugu. Zentzu horretan zer esan nahi dugu? Ez dagoela inongo zalantzarik gurea apustu hori dela. Baina aldi berean esaten dugu ere bai. Auzi interesgarria da hauen zuzen ere, izan ere, zer da garrantzitsuago emakume izatea, gizonezko izatea, ala feminista izatea? Reflexio bezala, uste dugula mugimendu bezala garela feminista. Gure kidegoa feminista da. Eta horrek esan nahi du gizon eta emakumea feminista garela, ez? Eta importantea dela, eta gaur esan du da, eta nik errepikatuko nuke, ez? Pello Otxandianok zerbait ordezkatzen balin badu bestea beste, da bere nolabaiteko konpromiso feministu. Esan nahi dut, gurea feminista den alternatiba bada, gizon eta emakumezkoen osaketakin egiten duena, baina gurea nabarmen dago
apustu guztietan emakumeen aldeko apustua egin dugulaz. Ba, alaxe, susmorik zenuten, tira, apostu feministari irmu eusten dio, baina hautagaitza behintzat lehendakaritzarako gizonezkoa, feminista baina gizonezkoa da Euskal Herria Bilduk aurkeztu duena, gaur-gaurkoz, hori baita hautagaitza zabal honi buruz aurreratutako lehen izena. Baina bestelako horik espero dezakegu, izan ere sorpresarik izango ote dugu hauteskunde kanpainaren azken txampa edo hasi berri den txampa honetan? Eak eskatzen ote zaituzteten, larun batean mugimendu sozialista deitu den horrek antolakunde politikorako proposamen bat egingo dut, hauteskundetara aurkez ote daitezken, ea hori zuen kezka, ote ben? Ez gaitu bat ere kezkatzen. Zero kezkatzen gaitu. Garbi dagoena da, zer esana ematen segituko duela Pello Otxandianoren hautagaitzaren aurkezpenak, baina sikera bagoaz aurrera urratsak ematen eta honezkero lau gizonezkoen hautagaitzaren jakinaren gainean gaude. Baina izue, alakoetan garrantzitsuena zer da edukia, ala edukiak ematen duen zer esana, kritika, esamesa, kontu eta zigina. Batzutan nahiko kritika interesgarriak izaten dira sare sozialetan datozenak kontrakoa dirudien arren. Eta kaso honetan, isa plataformako zertzela batzuk ikarri izkizu izan ere, lehen hortxe duzu ikusgai, eta besteak beste, El Salto egunkariko kazetari honek dioena, akaso, aukeran jarrita, edertasun irizpideak aintzat hartuta kanonarekin gertuago dagoela Otxandiano jauna. Iban Zaldua berriz, kezkatuta ikastolen auziarekin, kaso honetan eskola publikoa salduta geratu daitekelako, oraindik ere ikusten da suminduraren bat edo beste badela hezkuntza legearen eztabaidaren harira. Baina guazen ikustera zer dioen Katjalin Minerrek, ezakit alakoitz joko bat duen, akaso aurre ikusi ziteken zerbait zela, ezakit iradokiz edo gizonezkoa delako, ez egu garbi geratu, berriri galdetu beharko diogu eta interpretazio, garbi eta argi itzein duena berriz, Josebe Iturrioz dugu, ikusten duzue, bertan gizonezkoa, zuria izatea eta heteroa izatea, ez da batzuren akaso gogoko edo eta behintzat bestelako eskemak puskatzea aurrekusten dute zuten, tira. Eta guzti hau ikusita kapote bat botatzera, Oiana Etxebarrieta ez dugu ahaztuko, hautagaien artean bere izena dantzan egon dela, eta izue, nordaki, dantzan segituko duela, entzun duzuen bezalaxe, hautagaitzak hiruko forma izango duelako, baina gustatu zeguna, eta hau da bukararako gorde dizueguna, ez ote dute antz gehiegi honezkero De Andres jaunak, Pradales jaunak, edo eta Eneko Anduzak eta orain datorren Eneko Otxandianok, tira, guk saretan ikusi duguna, ekarri besterik ez dizuegu egin, eta bakoitzak atera ditzala bere ondorioak, esan da bezala, honek ere, zeresana ematen segiko duelako. Tira, azken txanpara helduta, honezkero agur esateko ordua ere heldu zaigu, gaurko gaiztakeri hauek bukatuta, esan, esker honez, beste behin ere hor bestaldean zaituztegulako, eta bihar ere hor bertan izatea izango zelako, geure desioa, naia, eta itxaropena. Ez galdu, bihar ere hemen izango duzuelako, kolpez kolpe antenatik at, eta sare sozialetan badakizu 24 orduz nahieran gaituzuela.